Euskararen ginkanaren 7. taldeko goragu taldea gara. Hizkuntza eta tximeleta lehenbiziko proba da. Eta orain, ikusiko dugu nola esaten den igel, arkasuso eta tximeleta. Euskalkietan. Oso ongi eta azkenean. Eta nik igel nola izendatzen den esanen dut. Behe nafarreran, ibel, igel eta giel. Xibergegan, irel eta igel. Eta goi nafarreran, xetel, negal, gibel, legen, ubaia, ñakar eta Lizarragar goienan, xapitxel. Gipuzkeran, igel, xakel. Eta Bizkaieran, ugeri, ugaratxoa. Eta orain, nola esaten den arkakuso. Goi nafarreran, kukuso. Zibereran, kukuso. Be nafarreran, arkakuso eta arkakoso. Gipuzkeran, arkakuso eta arkakoso deitzen da. Bizkaian berriz, ardi. Bukatzeko tximeleta nola esaten den eskalkietan. Behin nafarreran, pinpilipausa eta pampillu. Zibereran, zintxitoi. Eta goi nafarreran, mariposa, pinpilipausa eta Lizarragar goienan, inere. Eta Gipuzkeran, tximeleta, inguma eta pitzoleta. Bizkaieran, zorgimintzi, mariposa, kalapitxize. Eta honekin... Agur! Agur! Hurrengo proba arte! Aio!